etortzeagatik, mi esker, eta ongi etorri, hori zetarralienak, eta ez dianak. Mutil, zeineska, hau, zeineldu, aitona, zeinamona, dana, eskerrik asko etortzeagatik. Erribil 6, ja 6. urtia, bat eta ez bi. 6. urtia, gabonetako fetxa hauetan, hemen juntatzen egitze gara. Humoria, dantza, musika, bertso eta gauza pila bat. Eta aurten bakarrik, eta ez. Aleix, nik esan izun bakarrik edo larkeztuko, hemen, bate teatzea, hori bakarrik ez eta larkeztuko. Nik esan hori, marroi hau, nik bakarrik ez nula larkeztuko. Errexi izatea, ez dugu zuen, beste parte esango dugu, bakarrik ez. Zuen publiko jende esente zaudete, baten bat animatzea da hemen, erekin batea, aurkeztea. Bai, ni bakarrik ikastan, ni. Bueno, jetxi, jetxi. Zua, zeian hau, nik ez da ez da ikusten. Ni bakarrik. Asia, haze paria. Ui, arpegi ez da hona. Zintzea zu? Ni Lore. Eta bizena? Imarte. Nere berdina. Eta zu? Mande. Eta bizena? Menda, Lore txukua, zatu bostre. Bueno, prestan zaten erekin batea aurkezteko. Ba, gure? Ez da errexizaten. Ke ba, mutzeko bai. Ikusko dugu. Bueno, atzen, maila jarri zuen. 6 mailan atzea. 6 mailan atzea. Froga jarri gero. Aher pasatzuen, aher kapazaian. Nitu zebatak ez da. Batzu borra zaltzea, arpegi emanaz, irupixka dira azteko. Baian eskubiak. Bueno, Ander, Kike, Lore, Ilasi. Bueno, nik bost labiru grabatzen esaten denez, a ver, zein. Bost! Iru, bat grabatzen! Gabon telebistaren artean zaudeten guztion! Gabon telebistea! Hola, yo no me hago el minuto, perdón. Gaurkoan, onginia zortziretan balau euro ditu guztakuan! Zer eso? Nik 0,8 bat lau euro! Zer badiru bai, hogei mila, hori dugu, kodigo guztara nire. Eta gina txatetos... Ahora, manda! Hogei mila zortzireta, mala euro! Zer badiru, horiek dira hasi nahi? Ba, ez mugitu, Ez mugitu! Mozu, zueze, letretako zartzen duen bai. 20.800, hala. Honetzen kostatzaia, bueno, seizazue, publikoaren aspertzen asitazte. Musikari zaila beha, berri zasiko beha. Danzarik nerviok geritu da dazkela. Asi da diarrik zei, txaloa!
dantzatuen eta jotzituen behaien instrumentu, herriko birantza talde, talaimendik eta herribigek, gero baitare Darmoli musika eskolako, herriko etxika biratu etorrikoa, baina aurten, gioi eman ziatenen auzoko, animatu gortuko, igual, animatu zeskio, baina ez, animatu zeskionak ez dira animatu gortuko, beste hartu ja baina, ongi eta horri eman dio. Beste kontu bat, kantatzen oso flojo, lehen hori juna ez, lehen errestina, la directora, Darmoli musika eskolako aurte dabi. Eta esan dit oso flojo, 1, 2, 3, horriten bat badabil, kapiska bilatzeko,